Kaixo guztioi, bueno, bideo honetan 71. Ariketa egingo dugu. Ariketa hau dago atrata JM Aramendiaren apuntetatik, eskerrak ematea behar zere. Eta bueno, ariketa hau sinematikako atalekoa da eta higidura parabolikoa landuko dugu. Komentatzen digute, ba, bueno, errinek ateko sakabat egiten duela oinez, ematen digute zenbatekoa izango den irizpena, hau da, zein distantzia horizontalean ikutuko duen baloiak lurra, ematen digute baitere hasierako angelua, eta eskatzen digute zein den hasierako abiadura. Aurreko ariketetan normalean hasierako abiadura eta angelua ematen zizkiguten, eta orduan ekuazioak sortzean nahiko erresa zen. Kasu honetan informazio bat falta zaigu, V0 izango dena, horrek esan nahi du gure ekuazioak idazterakoan izango dugula ezezagun bat V0 dena, eta informazio honekin beranduago V0 hori argitzen lortuko dugula. Hauek dira higidura ekuazio orokorrak, higidura parabolikoan, hemen marrazki daukagu, hasierako baloia hemen ikasten da alfa angeluarekin, hau izango duen irizmen osoa, eta atera baretugu beti bezala parametroak. Hasierako posizio horizontal eta posizio vertikala, 0 eta 0 izango dira gure ardatzak puntuetan jartzen ditugulako, eta ateratzeko V0 isa eta V0i, ba, lehen komentatu duguna, V0 ez da datu bat ezagutzen duguna, beraz, ariketa osoan zehar V0 letra bezala utzi beharko dugu, eta bukaeran ba, jakingo dugu zenbat balio duen. Kosinu 30 balio du 0 larro eta 7, eta sinu 30 0 bost. Beraz, hau izango da gure V0 isa, eta hau izango da gure V0i. Hauek eta hauek hemen ordezkatzen ditugunean, hau bezalako higidura ekuazio zehatzak lortuko ditugu. Eta baina hauek ditugunean, joango gara A eta B atala egitera. Ariketak eskatzen dugu kalkulatzeko jaurtiketaren hasierako abiadura. V0, bai, hemen daukaguna lortzeko. Bale, ba, fijatu bargara gauza batetaz, orain arte erabilitugu datu guztiak bat izan ezik, irismena 70 metrokoa dela, irismena edo irispena. Zer da gertatzen dena? Irismena gertatuko dela puntu honetan, eta zaten digute emetik ona 70 metro pasatu direla. Baina aldiberean beste gauza bat dakigu, irismena gertatzen den une berdinean, baloiak lurraren kontra egiten du talka, eta horrek esan godu bere abiadura, osea bere abiadura, bere altura vertikala 0 metrotakoa dela. Beraz, puntu honetan bi datu dauzkagu aldi berekoak, bere posizio horizontala eta bere posizio vertikala. Ariketa batzuetan horrelako egoerak izango ditugu, hau da, puntu jakin batean bi informazio kasuetan daukagu posizio horizontala eta vertikala. Beste batzuetan izango dugu abiadura horizontala eta vertikala edo lau ekuazio hauetatik bik zenbaki izko balio izango dute, bai, isa, ube, isa, iedo, ube, ikasunetan lehenengo ekuazio eta irugarren ekuazioa, eta 70 metro jartzen badugu isaren posizioan, eta 0 metro jartzen badugu iren posizioan, izango ditugu bi ekuazio, zinetan ez ezagunak diren T, kasunetan T, posizionetako T, kasunetan T egada izango dela, justo T horretan lurraren kontra iten duelako, eta V0, bi ekuazio, bi ezagunekin, ekuazio sistema bat. Komentatu bezala, hau da gure ekuazio sistema. Egin duguna da, lehenengo ekuazioan isa dagoen posizioan 70 metro jartzea, eta hirugarren ekuazioan i jartzen duen lekuan 0 metro jartzea. Vale. Ekuazio sistemak ebazteko hiru modu daude, ordezkapen metodoa, berdintze metodoa, eta laburtze metodoa. Nik ez nuke esango laburtze metodoa, bueno, laburtze metodoa, bueno, izan ziteken erabiltzea, azkenean hemen daukagu zelular eta sa, bai, ez baina laburtze metodoa erabiltzen badugu, auken hau egiten badugu, geratuko zaigu nolabait V0T eta bi ezagunak bizirik jarraituko dute. Gure helburua da, zerbait erabiltzea zeinetan ezagun bat joaten zaigun. Erabiltzen badugu berdintze metodoa, askatu beharko genuke emetik zerbait eta emetik beste zerbait eta berdindu, eta aukera bat izan ziteken. Baina, hau bezalakoetan, lehenengo gomendapena. Hau da, bigarren mailako ekuazioa eta hau da lehenengo mailako ekuazioa. Saiatu beti lan egiten lehenengo mailako ekuazioan eta gero bigarren mailako ekuazioan sartzen informazio hori. Ez askatu gauzak emetik, asko zer zailagoak izan daitezkelako. Orduan, askatuko dugu emetik V0 eta V0 hori hemen sartuko dugu. Beste aukera izan ziteken T askatzea, baina T askatzen badugu gero hemen karratu bat agertuko zaigu, hobe V0 askatzea eta hemen sartzea. Egin duguna da emetik askatzea V0, bai, pasatzen dugu hau eta hau zatitzen, eta hau bezalako zerbait lortzen dugu. Eta orain V0-ren balio hau, ordezkatuko dugu hemen beraz 0 berdin 0,5 bider V0-ren balioa, bider T, kenlako bederatzi tekarratu. Eta orain fijatzen bagara, hau honekin doa, eta geratzen zaigu bigarren mailako ekuazio bat, baina nahiko erresa basteko T-ren balioa lortzeko. Beraz, bigarren mailako ekuazio honetan egiten dugu hau bidea, eta lortzen dugu 40,23, daukagu mente egiten duguna da hau bestaldera pasatu, 4,9 zatitzen pasatu eta gero errokarratu aplikatu eta hau geratzen zaigu. Ikusten dugu
lortzen dugun denbora izango dela 2,86 segundu. Horrek esan nahi du pelotamen dagoenean 2,86 segundu behar izan dituela. Eta fijatzen bazarete, beha talean zaten dugute, baloia irean egoten den denbora tartean, ba, 2,86 segundu. Ja badaukagu, bigarren erariketa, edo, bigarren atala erantzun da. Orain lehenengoa lortu behar dugu, esaten du, kalkulatzeko V0. T hau ezagutzen dugunean, T hau hemen sartuko dugu, ez egiten dugu 80,46 zati hau, eta lortuko dugu zein den hasierako abiadura. Zatik eta egiterakoan ikusten dugu hasierako abiadura 28,08 dela. Ariketa honek berria ekartzen diguna da ekuazio sistema bat en bidez ebatzi beharko dugula, ematen dizkugutelako aldi bereko bi informazio, urrengo ariketan antzeko zerbait gertatuko zaigu, eta bueno, ekuazio sistemak zelan ebazten diren komentatu dugu ideia batzuk, eta bueno, ikusi dugu matematikak erabili behar direla, baina DBH-en ikasitako matematikak.